Andoaingo ikastolak elkartu gaitu gaur, euskarari eta euskararen alde herrian egiten den lanari omen egiteko. Hitzordu honek urterokoa izan nahi du, asko direlako Andoainen gure hizkuntzaren alde urtetan lan egin dutena. Euskararen egunaren harira, ikasle, guraso eta irakasleek egiten duten festari, beraz, herriaren aitortza ere gehitu nahi diogu aurten dikasita. Hasi ezagun omenaldia, egin dezagun historian atzera, 1973 urtera goaz, urte zailak eta gogorrak ziren haiek, frankismoa indarrean eta euskara dakizuen bezala legez kanpo zegoen. Trikimailuak bilatuz, guraso talde batek, Don Eugenio Arregia Paisaren laguntzaz, lortu zuen ikastolaren hazia ereitea. Beste hainbat bezala, Don Eugenio joan zitzaigun, baina gordeta geratu zitzaizkigun bere hitz hauek garai zailaiek gogora ekartzen dituztenak. Garai zailak, baina ilusioz betekoak. Ikastolaren sorrera nola izan zen eta nondik etorri zen? Bueno, ikastolaren sorrera girua, aurreneko pospoliua, giru eta karai hartan izan egon, labordaneko langileak ingeniero zakekoenakin. Sosmua sortuan ikastola sortzeko garaia. Eta gero nirean etorrituan, da nik behatzak edibili nuen sortzen duen. Inspektora bainin jo, inspektora bainin gorra. Bueno, Don Eugenio Arregi izenaren hitzak entzun ditugu, kontatu digu nola sortu zen ikastola, nola 8 ikasle izan zituzten hasiera hartan, eta nola metodologia berria erabilizuten besteak beste palilloak eta aipatu ditu. Beste izen propio bat, Juanita Alkain zenaren ondareari esker jarri ahal izan zen ikastola martxan. Juanita Alkainek adierazia zuen testamentuan bere etxea elizari uzten ziola, baina beti ere han euskara erakuts zedin. Eta halaxe egin zuten traba guztien gainetik. Ikastolaren abentura abiatzeko ausardia behar zen garai hartan, ausardia eta arriskuak hartu ere egin behar ziren, eta bi osagai horietatik izan zuten sobran gaur hemen omenduko ditugun laguna. Merezimenduak badituzte sobran, baina esaten ari nintzen hauek izan zirelako dela gaur egun ikastola dena. Eta gaur egun ikastolako zuzendari den Izaskun Linazazurok hartuko du orain. Zuei esker, zuen alegin, lan eta adoreari esker, ikastolak ia 50 urtetako ibilbidea izatea lortu duzue. Jakizue, argitxok, bere bideari jarraitzeko kriseirua daraman modura, gu guztion bihotzetan zuen eredua izango dugula gidari. Mila esker, bene-benetan eta bihotz-bihotzez. Bueno, eta segidan onmenduen izenak aipatuko ditugu, eta onmendu bakoitzari oroigarri bat emango zaio. Hauetxeko onmenduak. Nola ez, lehenengo Don Eugenio Arregiren izena aipatu behar dugu, eta bere izenean bere biloba Mikelek jasoko du oroigarria. Lehendabiziko batzorde hartan zegoen beste izenetako bat, Jose Mari Huizi bere izenean, Maria Angeles Belamendia bere alarguna jasoko du, oroigarria. Batzordekide zenbait ere Ixiar Arin. Lehendabiziko batzorde hartan zegoen beste bat,
andereño ere izan zena, Maripaz Ardolazabal. Ausardia eta kemena eta militantzia eta denak erakutsi zituen beste bat, Jose Luis Areso. Txalo bero bat baitere, Moises Larrañagarentzat. Joaquin Esnalek ere merezi zuen oroigarria, gaurko oroitza. Ikastolako lehendabiziko batzordean egon ziren personen izenak ari gara gogoratzen, Maria Jesus Arin ere bertan zegoen, bere ahizpa Ixiarre jasoko du, oroigarria. Joseba Agirrek ere egin zuen makina bat lan eta Maria Pilar Azpiazu bere alarguna jasoko du oroigarria. Eta zerrenda izteko, lehendabiziko batzordea hartako kide zen Kandido Mendizabal, bere alargun Miren Egibarre jasoko du oroigarria. Bueno, hementxe ditugu omendu guztiak, orain mikrofona pasatuko dieguean norbaitek zerbait esan nahi ote digun. Bueno, Maripaz egingo digu galdera bat. Maripaz, lehendabizi zoriona. Bueno, ze oroitzapen dauzkazu garai hartako kontuez? Ikastola sortu zen garaia ze oroitzapen dauzkazu? Maripaz? Bueno, gaztia ginean eta ilusio handia gendun. Eta, hori, ez ginen konturatzen, egiten ari ginena, ze garrantzi izango zuen geroan. Eta nik uste dut, gaur egun euskera iritsi baldimada iritsi dan lekura, ez dakit, gure ausartiagatik, edo gure ilusioagatik. Eta, ez dakit, hori bai, hori esan beharra daukat. Gure ilusioa bete zan, baina eskerrak gurasoei, zatikan guk amets bat izan arren, gurasoak ez baziran arrisku bazan, Ideia bat egin dezagun, gaur egungo belaunaldi eta generazioentzat euskara normala da, euskaraz bizi dira alduten neurria, baina garai hartan beste garai batzuk ziren. Orduan euskara legezkanpo zegoen, frankismoan geunden sarturik bete-betean, ze garai ziren haie? Garai zaila, guk euskara etxian ikasi gendun, etxian besteik ez gendun hitz egiten, baina noski gu ez jakin batzuz ginean euskara ez genekiun irakurtzen, idazten, eta guri Ricardo Arregizanak eman txizkikun, eta, bueno... Mikel, Don Pedroren semea eta Don Eugenioren biloba. Eguerdion den hori. Nik azteko esan, guk gaur nik oso baren izenean jaso dut, baina jaso dugun oroigarri hau, garai hartako hainbat eta hainbat persona ez ezaguneri zordio gula. Hemen ordezkari batzu besterik ez gea, garai hartan herria Maripazek esan duen bezala, bai guraso eta bai ongile asko izan duziran ikastola aurrera atera zutenak. Eta leheno entzun dugu abesti bat Xavier Leterena, eta bera eukin nahi dut gogoan. Zeren gerola, Urnietako ikastola lanean hasi zanean, Urnietan 5. maila arte bakarrik ematen zuten, eta gero handoan etortzen ziren bere ikasturteak bukatzera. Eta garai hartan Xavier Letek ere makinak bileratxo egin izan zuen handoaingo ikastolako batzordekidekin hori dana aurrera eramaten, eta izan beri hau ere bere oroigarri. Mila esker dan hori.